Eta, bueno, honegaz ja gaurko azken itzaldire helduko gara. Kasu honetan gure itzaldiz izango da, Gamer Ontzia Euskal Bideojoko Sarien Elkarteko itzaldize. Eta, bueno, apuru komenteko gune da, gure elkarti egiten damen lana ez, 2014en sortu niko elkarte honek, ba, hasieratik, astapenatik dauzen lanak, eta batez be, euskarazko bideojokoetan ardaztut ez, gaur egun, ba, arlo hau zer moduz aurkitzen dan, segoretan aurkitzen dan, ba, aztertuko dugu, eta horri buruz, ba, solastu ez. Ba, nire kidiek etorko dire hoin, bai, nigaz batera aritxo dure zola gongo da, elkarteko lehendakari hor diana. Bai, manda gure itxaltzen. Igo dut, ez? Igual, bai. Bertaz, ikon dejar ezkero. Ez. Ez tele saldo baten hori igon... Bai, hori honen egon. Gero jarri gartan YouTube-en bideoa. Hemen dago, a ver, abakitxiko da zanak. Bazkatu, eh? Eta hemen, hau ez da, ez? Ez, hori bera igon eta hori ze. Bale, badago. Bale. Zaurrekot. Eta mongot. Hori ez da, eh? Goiko aldenengo, aldenengo. Hori da. Vale, va adelante. Hori da. Manigas batera gongo da elkarteko lehendakari hor dira, aritz, odero esola. Eta hori zera, komentiko buena burbete, euskarazko bideojokoen egoeri, ez? Eta bai gure Gamer Ontzia elkartien, basortu dugun euskarazko bideojokoen zerrendia. Hori da. Hoi ze, ez? Aipatu da moduen Gamer Ontzia 2014 urtien eratu zen, ez elkarte moduen ondino, lagun talde bat batu zen, ez? Bideojokoen munduen, ba, utxune bat nabaritzen balako, ez? Euskarazko, euskarien utxunie. Eta, bueno, baita alrebes be bai, ez? Euskarien munduen, ba, bideojokoen utxune hori egote zen, ez? Bai, azken finean, nabaritzen genuna izaten zen, jende asko duen dela euskarazko lasten genunak, baina oso zakaban ututa duen dela. Eta pixkat gure ideia zen jende hori juntatzea, ez? Azken finean, elkargune bat ematea, eta, ba, bueno, txok bat izan zezaketela, beharien guztuko hobi hori partekatzeko. Hori da, ez? Azken nien hasik eran, ba, bueno, jolasteko zen gehizen bat, edo berbaitzeko, ez? Txapelketa kantolatute, apuru bokuni eri, ba, ibilbidi emonda, ez? Baina gero, 2016 urtien hor ja Gamer Ontzia bazerio jarri zen, ez? Elkarte modure ofizialek iratu zen. Eta hori beste mota bateko ba, ekintzak edo jardurak egiten hasi zen, ezta? Bai, ikusten genuen pixkanaka urtero azten nahi ginela, baina momentu eta ezen, ba, zan dezakegu profesionaltasun salto hori beharra ikusi genula, eta elkartea sortzeko aukera izan genuen. Eta, ba, bueno, azkenean erabaki hori hartu genuen, Eusko Jaurlaritzaren eskutik, beraiek lagundu ziguten pausa hori ematen. Eta, bueno, hortika etorri dira urtero azten joan gara, lehenengo langile bat izan genuen, gero bi eta hirure izan genituen, orain bira adaptatu herri izan dugu. Baina, bueno, beti ere azten goaz, pandemiare tartean izan zen, etxana momentu errez bat izan, ze azken finean ekitaldi asko presentzialki egiten ginen zen, eta, bueno, pandemiako bi urte horietan ezin izan genuen ezarragin. Ba, bueno, pandemia pasatu zen eta orain hasi gara, ez? Pixkat arrankatzen, aurtengo are pozik gaude jokoteknia berriz presentzialtasun ontara itzuli garako. Eta, bueno, ba, urrun urtetan horrela jarritu zala. Ne jardurak, ez da, ba, azken batien, gure bloga da, gure webgunie, ba, gure jardunetako bat, bertan bideojokoen munduko gaurkotasun hori jarraitzen saiatzen gara ez,
baina beti be, ba, euskeraz, azken finien, ez dago alakorik, ez dago edabide bat bideojokuk euskeraz jarratzen dauzenik, eta apur beto hori itxen zaretzen gara ez, ba, albiztikaz, analizizekaz eta alako gauzakaz. Baina gero, ba, aipatu duzun pandemizen larretasun horregaitzik, ba, gure beste ekintza batzuk astut edo galdute geratu ziren ez, adibidez, arratsaldean egingo dugun gamer gela hau, euskarazko bideojokun erakusleioa, ba, gero tailerrak egiten hasi gara ez, apur bet egoera hori azaltzeko edo ba, OBS bidez streamek egiteko, zuzenekoak egiteko, itzulpenak egiteko ba, tailertxo preparatzen hasi gara. Orduen, bueno, saiatzen gara da apurtxu bet bideojokun munduko alor edo arrama desberdinari heltzea eta hori ba, euskarara, horrek euskarara erakartzi ez. Eta, ez da arraza izaten, zailtasun ugari egoten dira, bazteko da behin, ez hizkuntza aldetik, be, terminologia aldetik, eta hor borrokan ibiltzen gara askotan, ba, adibidez dekogu Telegramen itzultzaileen taldetxu bet, ba, bideojokuek itzultzen ibiltzen garen onartien horre ez, eta ez da bai da batxetan oso baikoak izaten dire, terminorik ba, txikizenan edo tontoanan aldien be bai egoten dira, ez? Zuma bidez, komentu dugun, esarpenak, aukerak, doikuntzak, ez? Horren inguruko, ba, ez da bai da nahiko politxeak ibiltzen dugu. Baina hori, zailadan arren mundu politxe dela esan behar dugu, azken finien egu euskaltzali gala eta bideojoku sali gara. Eta orduen bi mundu honek ba, batzi ustartzi oso garrantzitsua guretzat. Eta garrantzitsuan segurunik euskarazko bideojoku dira, horretan murgilduko dela apurbet itzaldi honetan, eta horren egoeri ez. Ba, hoize, hemen ikusten duzu moduen, Espainiako estatu mailako produkzioetan ekoizpenetan, euskeraz dauzen bideojokuen kopuru ez, euneko irue da bakarrik, oso oso urrize da, ingelesa da alandabe ez, ez da harritzeko alde batetik, bideojoku ekoizpen honek ingelesez egotea egiten bat, eta ikusten dugunez, ba, euneko irue bakarrik dago euskeraz, ez da, ba, gero egize da beste itzulpen mota batzu dauzela ez, zirenak hemen sartungo, baina alandabe oso kopuru urrize dela ikusten dugu, naiz eta azkenengo urtietan asko aregotu dan, ze. Adierazgarria da igual, nen kasua, neuneko hogeia daukate, bastante gurean aldean, euskaran aldean zenbaki handia dana. Azken finean baita ere Katalunia beti izan da informatikan, bideojokotan ere aurretik egon izan dira, militantzia hori bai. Ba, senduago egin dute lan, eta baita ere industria teknologiko hori gehiago ezarri da, ez? Adibidez, zu jakingo zute adibidez King, Candy Crushen eta garatzaileak Bartzelonan daukatela estudioa, orduan, nahiz eta Candy Crush edo Kingek berak ezen jolasa katalanez, sortzen du ekosistema bat inguruan, industria bat, non Kingen espezializatzen dian ba, garatzaile horiek, gero aukara daukateen bere inguruan geratzeko. Hortaz, zenbaki horiek badaukate ba zentzu bat. Zenbaki ofizialak, gero aurreko urteko jokotenean behar ikusi genuen, ez? Katalanan bideojoko salien komunitatea ze egoeratan aurkitzen den, sekulako parte ditzieki, jente piloa deki ez, ba, bideojokuek itzultzen, lanetzen horretan ez, eta horren ari ere proiektu oso politxe deki ez, ba, azken finean gemira untxia hortik ez, paraleloan dabil, euskaren aldetik, baina bai ikusten dugu Katalan aldetik beste injerba dekila, eta gure asmoa ba, horra eltsi edo ez, parien jartzi izango zen datosen urtietan. Bat hor referente izan dira, estatu mailan, beti bai informatikan esan duten bezala aurretik ibili izan dira, militantzia hori, hori izango litzateke beraieki berain parera jartzea eta batipa beraiekin ere konpartitzea, ez? Askotan ezagutza bat beraiek igual ez dakite nola egin, baina guk lortu dugu egitea edo alderantziz, beraiek lortu dute egitea eta guk ere bai, eta ezagutza hori partekatzea interesantea da, ba batipa hizkuntz minorizatuen artean, lehen urteko jokoteknian hitz egin zen bezala, beste hizkuntz minorizatu batzu daude, oraindik euskara baino okerragoa dena, ba galesa edo galiziera edo hauek. Beraz, ba, bueno, hor elkarlan bat ere sortu beharra dagoela ikusi dugu, eta bueno, ba, pixkanaka egia da zaila dela elkarlan hori sortzea, ze koordinazio handi bat eskatzen duelako, baina bueno, pixkanaka bagoa zorrera aurrera. Hori da, ez da elkarregi laguntzen ibili gara, adibidez nire kasuen. Aurten urte hasik eran Super Mario 64 euskaratu neban, eta bertan Katalan laguntzi jaso neban. Azkenen eurek baino erinau kaldatu neban itzulpena, baina egiz izan, espan neban euren laguntzi jasoko horre ez, txikikiri batzuk egiteko, baina biherrezkoak zirenak ezin izango neban euskaratu bideojokua orduan hori ezta. Halako komunitateen arteko balkarlana eta laguntzi ebe oso garrantzitsua dela uste dugu, eta bai ala bai jaso behar dugu laguntza hori. Eurre rengo dugu, ez? Bai. Hauei 2008 bateko datua dira, bueno, aurreko grafika 2008koa zen, 2008 batekoa,
ikusten da bastanteko evoluzio ondala. 2008an euneko iru izan deuzala euskera. Orain euneko bederatzira igo da, beraz, bastante hasi da. Horren arrazoietako bat, bueno, Euskal Herrian garatzai estudio gehiago ari dira sortzen, baita ere, bai, Arrobia, Tartanga edo Digipen bezalako eskolak gehiago ari dira agertzen, eta horrek ere, ba, influentzia badauka, azken finean, datu horiek igotzen. Eta pozgarria da, ez, urte beten, euneko irutik euneko bederatzea igotzea, salto handia da, bat ipat adibidez, lehen osa ondo eguna, ez, katalan leheneko euneko hogei zan, eta euneko emeretzi da, ez. Pixka jetxi da, bueno, hori estadistikokin mantendu dela esan daiteke, baina adibidez gu azten goaz, ez. Ekoizpena mantentzi ez urtetik urtera, eta hor proiektuen arabera hizkuntzi implementatu aldu oso edo ez, eta baina egitze da, hori ez da komentu edozune, ikastetxien kontuena, ba, adibidez, Digipeneko lanari jarraipena egiten izan dutxagu ez, eure kaleratzen da bezen bideojokueri, eta keizenak edo izi egitze denak euskeraz dauz, guretzako hori oso posgarriz da, eta azken finien, ez, hor ikusten da ikaslien aldetik, zelako gogoa daun, ikasle euskaldunen aldetik, ba, horren bideojoku horrek lehenengoak izen arren, txikizek izen arren, euskeraz egoteko. Gero horrek holan egon, holan eukien nahi bada bezan, etorkizun baten bideojoku profesional horrek be, euskeraz egoti nahiko dabe segurenik. Eta gure aldetik horri babesa mon bihurtzagu, ez, hori ezagutxera mon bihurt dugu, hori garrantzitsu dela uste dugu, azken finean, euskeratzen baduzun joku bet, eta gero ikusten duzu, inoketxule kasuriken, edo estuzule, ez, eraginek eukin, ba, beti gongo zara, ez, zetarako ingo gote, edo ni euskaltzale izen arren, dekoten lan da nagaz, ez, apatu duz jozuk lehen, zelako komerizek deko zuzen bideo joku baten garapenan, ba, munduen, ez, ba, zetarako itxuliko dut euskerara, ez, orduen, komunidadean aldetik, gure aldetik, be, hori babesa jasotzi, eta, ba, laguntzi, ez, edo gozatzi beste liparik, euskerazko bideo jokuetaz, ba, oso garantitzu da. Ba, azken fina mundu hau, impactuen mundua da, ez, bai, sare sozialetan, edo bai, merkatuan, eta impactu hori behar duzu izatea, eta egia da Euskal Herri mailatik zaila dela. Impactu hori sortzea bera bakarrik, ez? O joko bat asmatzen duzu oso-oso ondo egin duzu, kasualitatez zea gutxekin, presupuesto gutxekin, baina bombazo hori ematen duzu. O bestela behar duzuna da papiskal laguntza, eta guk zaiatzen geha hori. Ba, gemela ontsatik zaiatzen geha publizitate hori ematen, bai sare sozialetan, nadiz, irratzaioa podcasta egiten dugunean, edo gamer gelatan ere jartzen ditugu jolas horiek, eta beti adelazten diogu jendeari, jolasten nahi dienai, jolas hauek Euskal Herrian garatu diala, ikasle garatu dituztela, eta horian nun erosi aldiren, edo debalde dauden, edo zeine garatu duten, ze estudiok, apixat jendeak rastratu itzan, edo jende hori izagutu, eta etorkizunean apixat referentziat izan dezan, jende hori dena. Azkenean, amentik deialdi betez, garatxai denari, euskal garatxai denari, euskarazko bideojokuren babadekien, ze askok ies etxen dozku, noiz epeinen topetan gara ez, ez usteko bategaz edo bestegaz, jode, eurrekoan, garatxai eibartar batek, lau bideojoku euskaraz eukida bezala ez, da, jode, karo, guri horrek posez txoratzen dozku, da hori da bilatzen dugun azken finean. Eurera hende, amendiko guz datuek apurtxu bete, zelako proiektuek sortzen ditzen bideojokuen aldetik, da zeizkuntzatzen da duzen, bueno, bertan ikusi aldo zuz datuek. Euskaraz bat ibat entretenimenduan dago. Prestakuntzan, zein ikerkuntza, garapena eta berrikuntzan ez da eserre, komunikadietan egutxi, tresnak egutxi, eta bestetan ez. Beraz, zoik ez amingoa behintzat entretenimendura bideratzen da. Hori zehone diria landa bepinita emasazpiko datuek, orduan kontuten hartzeko gari bebai. Bai, gure aldetik entretenimendure bideratxiek nahi dugun arren, ezken berantzen aldetik, interesgarri izango zan bebai, hori txarrez beste arlo batzutan be euskeri ikusti, bere leku eukitzi esken finean. Eta, bueno, aipatu dugun danari ikusgaitasun emoteko eta sagutxera emoteko gamer hauntzian balia bideri garantzitzuna da, euskarazko bideo jokuen zerrendi, ez? Gure txako, ja, beti, horrem ez da aipatzen dugunez, uste dugu mundu guztizek esakutuko da, zer dela, baina zoritxarrez ez da holan, baskok flipetzen dabe, ez? Hau jakitzen dabe nien, hau existitzen dela jakitzen dabe nien. Eta hori, oingitzi diseinu barrize sortzeko lanen ibili gara, ja kaleratute dagoena, hau da diseinu barrize. Eta bertan, alda ikusi zenbat bideo joku dauzen, hor 98 marketan dauz, baina ointxe momentuen 101 bideo jokuten dau kopurue, alanda be, laster gizadatoz, laster ointxe momentuen, esango neke.
Eta hori zea, azkenen urtien 28 izango neke dizela euskaratu dizenak. Berton dekuguz, ba, bai profesionalki euskeraz argitaratu dizenak, eta baita ba, komunidadiek, bai gure aldetik, bai beste kide batzuk, euskeratu da bezenak, ez? Ba, adibidez hor lehenengo gartzen den Rivalia, Dungeon Raiders, lehen aipatu da bena Josuk, hori gen berantzia arduratu zen itzultzi ez, euren elkarlanagaz batera, ez? Eurekaz jarrainien kontaktuen, posik agartu ziren, ba, euren joku euskeraz egoteko aukera horregaz, aipatu dugu moduen baskotan garatzaile talde txikizek ja berez lanpilloa dekie, ez ingelesez joku ingelesez kaleratzi egaz ja nahiko eukitzen dabe eta orduen ezin izaten dabe ba, lan hori gure izen arren ba, euskeraz egoteko ba, lanein, ezta? Orduen ba, gura aldetik be laguntza hori eskantzie garrantzitsua dela uste dut eta bentset ba, babesa emon horretarako. Ba, hori ofizialki kaleratu zen adibidez euskeraz Rivalia, gero ba, dekuz beste kasu batzuk, ez? Ba, Mario Garzortzi gartzen horra adibidez, Switcheko joku hartu, bere tripatan sartu da horri euskaratxiri ekin dutxagun, ba, joku handiz ezen txikizek euskeraz egoti garrantzi duelako ikusatxasun aldetik, Narona Sports dekugu adibidez, aurten Nafar batzuk Switcherako kaleratu daben joku bet, ba, bueno, genero guztizetako joku edo euskeraz, plataforma tanatarako, PC-erako, Switch, PlayStation 4, Xbox, ez? Mugikorratarako, tabletatarako, orduen alde horretatik oso posi gauzela esan behar dugu. Eta gure euskarazko bideojokoen zerrendan, ba, aukera hori dugu zuhurt ikusten duzuna, ez? Bilatzeko, ba, titulo zehatzen bat bilatu nahi baduzuen bertatik inaldo zuen, iragazizek dauz, ba, adibidez, PlayStation kontsola badeko zuen bakarrik, horko jokuek bilatzeko bakarrik, edo generoka, ez? Orduen horretan ibilgara lanien aurten, ze aipatu duan moduen gure baliabidere garantzitzenetakoa da, eta horreri bain jarra mobiarotxagu da aukera barrizek emon, ez da? Uztet ikusten dela. Bueno, baita ere, zerrenda daukazute jartzea irudiekin, edo zerrenda moduan. Hori, ez da, borrete itxuri itxeko Steamen oinarretu ginean irudi bertikalakaz, errazen adalako bertatik irudizek atati eda, ez, erabiltzea. Baina gero lan informazioak izagaz bilatzeko aukeri bega dago. Tero baita ere esan duzuna zela, plataforma da generosa parte daude lizentzian arabera. Hala, jolaz, enpresa privatu egin adienak, eta ero baita ere dianak enpresa privatu baino, bueno, bat da enpresa privatuak eta ordainpekoak, ez da enpresa privatuak eta debaldekoak, eta azken izan litzake software libreko jolasa direna, ez? Horrek izan direla gure txoko askotan interesgarri zenak, ez? Bai. Ziren software libre izan da tripatan sartzi, jokuen tripatan sartzi garri zena gure txako, eta baita gero kaleratxe kalera eta ofizialki ateratzeko, ez? Hori zeda. Hori zeda. Ba, adibidez, hau, Aramgami biren gure web horrian fitxan sartzen mazteate Aramgami biren dago. Hortaz, hemen dago euskara, bueno, kuadro bat ateratzen da jolas batzutan, euskaraz dago honetan. Eta, bueno, hemen ez dago zondo agertzen, baina, bueno, hori hobetu beharra dukaguna da, hor klik egin ezkero, sartzen zeate bere horri aldera, bere informazio guztia, non agertzen den, noiz itzulia izan den, nork itzulia izan den, ze pausuman behar dian itzultzeko, ze jolas batzuk esan dugun bezala, ofizialki itortzen dira, euskaratuta zuzenean, garatzaik egin itzen dugulako, baina beste batzutan artxibo batzu modifikatu behar dituzu, bueno, artxibo batzu deskargatu eta reemplazatu behar dituzute bakarpetetan, hortaz, instrukzio horiek ere idatzita dauzkagu, aldik eta errezena izan da egiten zen, edo batzutan zenbait itzultzaile, ba, bueno, amateur edo komunitateko itzultzaile batzuk, adibidez, Ibai Osen kasuan, instalatzailea eta dana egin diote bai, hori da, instalatzaile bat egin diote itzulpenari, hau da, zuzartu, jarraitu eman eta ja instalatu egiten dizule itzulpena, beraz, nahiko interes. Hori da, beste goza bat, ez, garrantzitsu guretzako, itzultzaileri izena jartzi, ez, oin hartien, ba, blogeko artikuluetan edo ikusi galtzen, nok itxilo dabeen bideo jokuren bat edo beste, ez. Oin jain dugune da, itzulpen proiektuentzako horri alde fitxa berezizek sortu, berdan ikuslik nok itxilo dabeen, nork zuzendu dabeen, nork errepase dabeen edo jolastu, ez, azken finean. Eta informazio dena bertan eskuratzeko, ez? Modu barrik izan jarri gure gendun, eta baliabideek emon edo nor parte hartzeko, da, gero, jentiri bultzatzeko, ez? Guaz parte hartzera. Hore. Ba, bueno, lehenu esan dugun bezala, gaur egun 101 daude, horietatiko eta 7 azken urtean gehitutako dira, baina, bueno, esan dugun bezala. Zifra hauek aldatu ingo dira azte honetan bertantxe, zeitzulpen gehiago dauzkau, beraz, aktualizatu beharko dugu zerrenda, baina jolaz bat. Bastante potentea da. Batu ingo dugu, gero arratsaldien jartzeko asmoa dugu, bere itzultzaileek baimena mondozko bainoko ofizialki kaleratu ez dagoen arren, ze getxuko dugun azkenengo bideojokue Hollow Knight izango da, guztiz euskeratute, oso itzulpen hona dela esan behar dut, bina zapurret probetan eta lehenengo nagusizek eta ja garaitzen.
Eta oso oso ondo dago ibaien partez, ibai hoien gurenen partez. Eta gaur arratsaldien probetako aukeri egongo da segurunik, orduen ba hori, ezta? Gimelgela honetan jolasteko aukeriko duzu, eta besterik parik. Eta bueno, hori gero esan duen bezala filtro ezberdina auskatzute, alfabetikoke, argitaratzea eta euskaratze dataren arabera filtratzea auskatzute. Tero datu bezala esan, ba, bueno, gehienak, irutamantzut ikustezute ordenaiurako diala, azken finean errestasun gehienak itzultzeko ordenaiurako duten dira, kontzoletako zeltasun handiak egoten dira, edo azken finean Mario Kart sortzean... Horrek ez dira ordenagailuan barruen, eta... Eta seguro nik egon beharko ziren, ez? Bai, ze baimenik ez dago, ezin dezu teorian erabili Mario Kart sortzea euskaratuta switch batean. Hortaz hori bilidea dezu emulatzaile batean PC batean, beraz. Pena da, kontsola garatzaien partetik ez eukitzea ze hori, erreztasun hori. Baina, bueno, pixkanaka ari gara lanean garatzaiekin hori lan zen, eta ea ba, etorkizunean errezago egiten zaigun. Ez askotan garatzaiei aipatu ezkera aukerie euren joku itzultzina edo. Gehizeno baietz ez da dezku, eh? Espadekon justo arazore mat edo iguale publisher aldetik ezin da bela eratatu ia. Baina normalin oso pozik egoten dire euren joku beste hizkuntza baten ikusti gaitzik. Euskerie lako hizkuntza gutxitu bat izan arren, ba, pospozik agartzen dira. Eta eskartzeko da, azken finien, ze gure lan arrestu ditzen dugu, eurek pasezkero fitxategi danak, itzulpenanak, eta gara eurek implemente bebai jokuen, ba, gure lana pilo arrazen dozku, eh? Eta alde horretik gozamen bat izan da, horrek horren ez dugukin arrazorik, eta gehizenak ba, gugaz parte hartzeko presta agartu dira. Hori. Tego alurrungo grafika hau da interesgarria. Batik bat. Grafika aldetik, oin bidizio nahi sartu, ba, azpa. Bale, hamen aritxek presta hemen bidizio txikuete jarri dut, ez, ikusteko zer dekogun. Igual Josu lagundu eskero. Bai, hori zera bidizio. Hone dire bari, ikusten duzu moduen pasadan urtien euskeratu ziren bideo joku danak. Ez? Bai, bai. Beste atzuk gemeran zaberak itzuli ditu. Adio zer, zuor nekromanzer guk itzuli denu. Eta beste atzuk agertuko dianak komunitateak itzuli ditu. Baina, bueno, sartu ditugu baitare gure datu basean. Eta bastanteko katalogo polita geratu zen aurreko urtean. Igual guzti daiteke baita ere mota guztitako jolaza daudela, ez? Puzleak, akziozkoak... Zerate, posgarra izena, ez? Beti ere limitatuta daude, noski itzulpen profesional bat ez denez, ba, orduan, tekstu izugarrizko jolazetara ezin dugu optatu, denbora kontua batik bakarrik. Baina, bueno, azken finean joko asko daude punta-puntakoa dianak, eta testo asko gabe, ba, behira. Bai, oian gure entopere bizan pasan urtien jugu egitzultzen. Hau da, leheno itzaldia izen begun, Anitza Mestoile lan egin zuen jolaza, baila.
Eta, bueno, hau, aipatzekoa, Superwooden GP. Zezan dezakegu, lehenengo jolaza dela, ahotsak euskaraz dauzkana, ahotsak ere euskaraz. Izen kopiloto horren ahotsa hartun dez, rola hartun dez. Eta gaina ofizialki garatzaia berak itzulitako jolaz bada, beraz. Pozgarria dela. Ba, bueno, ikusi zute jolazpia izan ziala 2001. Na, gure podcasta azten, nahi da. Gerorako txiko izango da. Baina, bueno, jolazpia izan ziala 2001, 2002an gizkiz bana orain digilago izango dira. Eta batipat hau ikusiko dugu, urrengo... Uala ukendu inoan, ari? Txapurutu... Ah, esan mentxe. Urrengo grafikan. Horte. Eta, beno, hemen ikusten da ez, 2009-tik azita, ba, 2009-tik bate ongo zen, jolazen bat euskaraz atera zena. Baina, hor urte pilate ontzan zerretze egon euskaraz. Eta, ba, behira, 2000-tik esan deuna, ez? Gu 2004-an sortu ginen gemena untzia taldea, ba, justu urte hortatik hasi izan gorakada egiten, eta, bueno, tendentzia esponentziala dala ikusten da. Eta horrek posten da. Eta bai, daia zigarrenetik ez, ofizialki lanien Eusko Jaurlaritzan bat diru laguntza honegaz, ba, argi dago ez, egerotan jergizadekie, bai gure aldetik, bai garatzaien aldetik ez, aipatu dugu zen zentroari esker eta ba, euskal garatzaien lan honeri esker. Eta gorantza goaz, ia norarte noraino heltzen garen, eta zer ikusten dugun etorkizun honetan, gu bentset, azken bi urtitako ba, zifrak oso pozik geratu gara, samir dugu. Espero gendu baino gehiago segurunik, ez? Vale. Ikusi dugu euskarazko bideojokoen aldetik. Eta gero eta kalia handizagokoak, bai botu jolun aitau, ba, bueno, gero danetari ikusten gabiz, eta eusko garatzaien aldetik be, gero eta maila handizagoa ikusten gabiz. Horren etorkizunien ondino joku hobiek ikusko dugu euskaraz. Eta hori ze, animetara, ba, bai garatzaiek eta bai zaliek bideojokoek itzultzera. Eta guren ba, lantxu ez, aurkestera azken finean. Hori da. Azken fina, hemen mundu guztia animatzen dugu, ba, bueno, bideoko bat baldin maduka itzultzea gustatuko litzaiokena, beti ere jendeak konsiente izan behar da ze neurritako jolaz bat egin alduen pertsona bakar batek edo talde txiki batek. Baina, bueno, igual ez baki norbaiten nahi badu itzuli, baina ez baki teknikoki nola egiten, gurekin jarri daitekela kontaktuan, eta guk laundu dizaiokegula, ba, bueno, ikusi artxiboa jolaz horrena nola dauden, edo lehenagotik itzulpen batzuk egin diran haietan oinarritzeko euskerara egiteko. Gero baita ere badaukagu gure plataforma bat Weblate non aurretik egindako itzulpenekin halako datua zeba sortzen duen eta aprobetxatu dezakezun itzulpen horiek mazure jokoan azkartzeko. Eta gero etorkizunera behira, ba, bueno, beti komentatu izan dugu ez, itzultzaien neuronalak sartzea laguntzea errazteko eta hartara itzultzaian orain gaur egun indiar duenak itzultzaileak testu osoa itzuli, gero soil egiteko berrikuspena bakarrik, ez? Itzultzaileak egiten du testu ustearen itzulpena, eta itzulpena orain arte egiten zuenak berrikusi beharko du testu horri, eta ba, boro behildu, ez? Zentzu bat eman izan dezan. Ba, ikusi dugu olako adibide pare bat, gure komunitateko zital, ez? Euskatxo gaitik, horra amnesia da soma da lako beldurzko bideojokuek itzuli deuz, itzultzaile neuronalari esker. Oin errepasetik falte da eta azkenengo ukituko emoti, ez? Baina orokorrien oso lantzuk unaitzen dabela ipatu behar da. Ba, hau sakatzak, normalen hor dugu. Baina, eta itzultzaileak hortako dago, ez? Ezken ginen itzultzaileak egindako itzultzen bakoitzetik ikasi egiten du. Eta hor da, teknologiak urteak aurrera joan aurra betire mokoratzen zungo dana. Hortaz, etorkizun handia dokana. Boriz, azken finean, parte hartu gure bat duzuen, bai gure webguni egemenatzia.eus deko zue, Telegram taldie deko gube bai, bertan topeko duzue esteka bat, Discord deko taldie, nahiko komunidade politxe deko gule aipatu behar dut, ni bertako kide nazen arren egiz esan da oso ba, elkarrana eta ez, giro hona dauz bertan, orduen ba, animez, pertsona edo hori, bi joku salidana da, euskaldunena dana, ba, parte hartzen,
euskara ikasteko lekua proposa dela be izan behar dut. Zenbadago jente hori da. Hori da, hainbat eukideo guztaldien, ba, getxu dizinak horregatik, ez? Euskara ikasi gura be, da bideojokoen mundu guztetan jakie, da orduen, ba, aukera proposa da horretarako, ez? Orduen, hori animeu, donori, eta bertuen egon gara, gu beti jente gehiago gure artin hartzeko prest, eta horretarako, ez? Lan itxeko honetan. Hori. Hori, besteri, bari, gara txamaitxuko dugu, bai. Txamaitzen du. Galderari badaukazute. Hori, hori. Galderen bat egoa, eko zuen botala zai. Gure elkarteko kidi, bai, horre, kamian gogaz ikuste dut. Bai, botala zai. Ez geni ere ikasi nuen izuten gintza, bidezuala urte barren. Eta horregatik, furbet kuriosidadea bakarri. Imaginatzen dut, oza, badakite zale itzulpenetan, ba, horre argi dago ezin duzuela diruri jaso, baina adibidez Hollow Knight eta horretan ofizialak bihurtzen diren itzulpenetan zeo zer jasotzen duzu edo? Kasu bete gonzan, bai. Papers, Please, itxuli ban, Ibai Oiangurrinek, Lucas Popen, ba, joku ezagun hau ez. Eta bidalitxon proposamena joku hori ofizialki, eza, txulpena ofizialki gehitzu balba da ben bere jokuen. Eta baietz esan txon, eta aparte, ordain jungo txola, ez? Kasu horretan, Ibaik guri mondozkon joe diru laguntza hori, ezkenei jaso ban diru hori, baina ikusi dugu kasuren bat edo beste nun hori, ezta? Garatzaile banime dan, ba, ordain txen laguntza hori, lan hori ezkenien. Itziar. Gai ekonomikoaz, ari gara ere egiten pixak komentatu. Azken urtean, bueno, uste Espainiar gobernuak atera zuela legea, serieak, jakin gozut ez, Eraztunen Jaunaren seria orain ahotsare euskeraz atera behar da Netflixez, Amazon Prime-en. Baina, bueno, Netflixen o HBO-n beste hainbat serie kopuru bat ateratzera derrigortuta daude itzulpenekin, gutxienez. Eta polita izan olitzake, bideojoko ere lege antzekoa jarriko aliokete, ez? Garatzaiei derrigortzeak kantitate bat gutxienez, bai, azpititula gutxienez euskaraz izatea jolazak. Horre, kriston, bultzada emango lioke honei, ze azken finean garatzaia behak egingo lioke lan hori, eta ja izango gindutuzke, itzulpen profesionalak. Zera moteko bidi izango zan, bai, ez da? Azkotan horre laguntzen dut piloa, badibidez, Steamen, oin gitzi, ez da, ikusi dugu, bideojokuen izkuntzan, oza, fitxatan izkuntzan moduen euskeria gehitzu dela. Oza, zuk estimen igoten baduzun jokuet, zure jokuet, alduzu jarri euskeraz dauela. Testuek, bikoizketi ez, eta holako informazioa. Eta gero hortaz aparte, bilatzaileen, estimeko bilatzaileen, azu filtreu ez, iragazi alduzu izkuntza aldetik. Ba, gure zerrendan eitzen den antzeran, baina estimeko jokuekin eta ofizialki azken finien ez. Horren, holako guzak ikusti beste plataformatan be, lagun garrisi zengo zen, eta hori izen lehike beste bidietako bat, ez? Garatzaileek, hori, ez da, diru laguntzak egoti edo, ba, besa euskaraz ofizialki egoteko bideo jokuek, eta hortik, ba, jarraitzute, ba, azkenien saltoki edo enpresa handizenak, ba, gehitzuti euskari euren plataformatan. Bai, adibidez, indi garatzaile bat egiz, ba, igual kostu ekonomikoa handia izan dizaiote, ez? Jokolaz bat euskaratzea, baina, Ubisoft bat, edo Electronic Arts batei, edo ez dakit. Horrelako enpresa erraldoien nik uste ezigentzia hori egin behartzaila. Gutxieneko bat
bete arazteko euskararen, euskararen bakarrik ez beste hizkuntza minorizatu guztien inguruan. Hortaz, badaugaten nahiko diru, irabazten dutena danoak iguzen bat irabazten duten da, eta badaukate, hori inbertitzeko, ez? Bat ez proiektu bide garrastetan, ez? Ba, JRPG baten testu pila dagoena, ba, igual, bai. Zai hau izango da bilortzie, baina beste joku batzutan testu gitzitsu bat. Bai, FIFA batean adibidez, hartu daiteke, perfektuki, ez dago, amesteko lan. Hori da, ja, etorkizunien apurka-apurka egitzago ikusten goazen. Bai. Ba, bueno, beste galderik... Ba, ikusu ben? Bai, igaikoa. Azteko mila eker, egin dituen lan dute gatikan, ez? Ekartea dugu, bueno, komunitatea gatikan. Eta gero, galdera moduan, zein da, bueno, zuek zeuk horre ikusi dut, enekin bai, ikusi dut, joku pila bat itzuli ditu, eta enekin dago makina zen ikan. Eta gero, bueno, zuek zeuk parte hartu duzutenean itzultzen, bideo joku gen bat, bazen izan zailena, edo, eta gero zeinen arroen txamiten zaretena, ez? Bona, zer zu, hori zuk zeuk Mario 64 kontzarela, duro eta lau, bai, zai etxen da hori, euro itala hori sartzi, barneratu den bierda. Bai. Eta nire beste galdera hori, gamer hau txea etorkizunari begira da, nola ikusten duzuten, edo nola gustatuko nintzeko egin egotea gamer hau txea, ba, mendikan, ba, nire kasuen zaiena eta arroen sentitzen esena Super Mario euro itala, zalantzari parik. Badauz programak ez, zaliek eginikoak modifikitako Super Mario euro itala, torun horrek lan asko hori erraztu eban, baina gero zailtasun pila aukine bazan ez, bueltak ebil nintzen horre konpontzeko lagun informatikari zeri eskatu notxien laguntzi eta horreri esker lortu dut, ez? Eta, bueno, bebaik komunidade katalan laguntziri esker. Orduen zaiena hori zelantzari parik, ze itxulpena bera nahiko azkarren egon, baina gero zaiena alde teknikoa izan dazken finean. Nire kasuan kutxunena eta baitare zaiena Braid izan zen. Eta zailtasuna izan zen, nik erderatik itzuli nuen, bueno, inglesetik berdina gertatuko zen, LEA erabiltzen zuen, eta euskaraz ez daukagu LEA. Eta orduan itzulpenean kriston lanketa bat egin behar dezu, historia ondo kontatzeko, adaptatu behar dezu. Hau da, itzuli ez dezu egin behar, baizik, eta moldaketa lan bat egin behar dezu hori lantzeko. Baina, bueno, demora eman zin, gustora geratu nintzen nola geratu zen, eta... Eta hori izan zen. Tero gimera ontzen nola ikusten dugun amendik bost, amar urtera, da, bueno. Horren inguruan geuk ere gogo eta batein behar dugu, beraz. Baina, bueno, pentsatzen dugu azten joatea. Erakunde publikoetatik eta beti ere garrantzi gehiago hartzen nahi dira, eta balorazio zona daukate gure inguruan. Eta, bueno, gaurko... Ezken finean, gero eta jente gehiago erakartzen gabiz, eta laguntzi hor dago beti, gero eta laguntza gehiago, ba, azten joango gara. Eta jende asko guztatzen duela, behira, ez zintuzten ezagutzen, baina ez dakit nuen ikustu ez zuena, eta telegramiko taldera sartzen dira. Ba, ez gondor hori zetan da bidi ez azteko, ez telegramiko taldera sartu da horti ja esagutzen joan pizkanaka, eta gero eta partai detxa handizago ikitzea. Tero baitare adibidez, ba, joko teginan bezala ez, beti asko fundazioak eta gemera ontzen artean izaten zen, baina hortengoan ja, Euskararen entxean sartu da, hiru ikastetxeak, Arrobia, Tartanga eta Digipen sartu dira baita ere, eta gero sartu dira EITB baita ere, eta Esprit aldea ere sartu da, beraz. Joko tekniar ere azten ari da, beti ere babesle gehiago dauzka, eta hortaz, Arrobia. Babes hori emoteko prest dauzela, eta interesa dagoela, euskara eta bideo joku gustartzeko. Ze kongresua garra da euskaraz, bideo joku inguruan egiten dena, beraz. Hori da, bota galdera ilasai, ja. Ez dut zuen testua itxultzen ez dut zuela, baina edo euskazue hau txitxultzaileak? Hori, bakarrik bideo joku baten kasu edo bikoizkitileko nauzkeraz, Superwoden GP hori epatu duguna. Kasu horretan, hau itxuli baina ez da, ez itxultzaile, ez bikoizkitileak. Bai, garatzaia galiziarra da. Bai, eta lagun beteuki ban, dala... Eta euskalduna zaukan, eta zitzen. Hau tza jarriko izkitzu jolazerako, ba, bale. Na, bestela da, ez, beraz, bestera azteko gu bikoizlaririk ez ezebez, eh? No, noiz bai guzteko jagun, nolako zehortan hartu. Bai, baino bikoizketa, ahozko bikoizketa batek eskatzen duen bai teknikoki maila eta ekonomikoki ja, ezke beste maila batzen dago testuarekin konparatuz. Bai, guzteko jagun, noiz bai. Guztatuko litzai duken, bai, noski, bide joko bat euskaraz. Bueno, bat badago, baina... Bai, gizago egoten, bai, esan zirago egoten. Baina oso zaila da. Testuarekin zeltasun asko topatzen ari bagara, audioarekin ja, ez dena imaginatzea.